deskantzu baten gauz momentu honetan. Hasi ginen, etorri zen polizia, eta desaloje duzko. bi kanta jodan duzen. Leku askotan bai sentitzen zara paternalismo askoko jarrerak jasaten, eta... Miley Cyrus eta Selena Gomez eta Nicki Minaj, osea. Zutani ez bai, uda baten erdia, zure mina nire katu. Nik uste dut beste barik gabizela kantak egiten eta ikusten nora doan. Berritzaia dana ez dela bakarrik autotunei pinta zure ahotsari edo erabiltea sintetizadore bat, baizik eta benetan proposamenak bere osotasunean. Baby ez da zu idatziko kanaren. Baby ez dugu idatziko letra bat. Ya está, sin naz. Zurean itzara, araztuko. Aneta Katxalin Barzena, J. Martina, azteko eta bainondo etorri, Eskerrik asko. Nola torresari, ulertzot kotxez, autoz etorresari, elazta? Kotxez etorri gara. Zer egon zari entzuten, bidian? Irrati, hemen inbergetun berzinoa. Bale. Goizean goiz esnatu gara ensaietako atope. Eta grabe dugu, eta kotxean etorri gara hori entzuten. Egia da. Bueno, eta irrati. Eta irrati esan, kotxean ez da aukerarik jarteko musika. Egia esan. Eta huelako aportute, osea, katxarro hori sartzeko... Zera ez da bil, eta full irrati beti gure kotxean. Bueno, orduen gaurkotasunaren berri badukotzu orduen, ez da? Bai. Ederto, bueno, J. Martina, ze puntutan aurkitzen da gaur egun? Egon gara hilabete desente kontzertuek emon barik, azken amon genuen Galizian jaialdi baten iraian, eta gero hurrengoa mondogu holan salbuespen moduen Palestinan aldeko jaialdien Durangon... Oiu bat Palestinara, ez da? Eta, gu bil ginen antolatzen hori gainera, zik esan genuen, momentu kezkatzen dugu eta jo gendu, baina, deskantzu baten gauz momentu honetan. Bale. Bai. Eta etenaldi horren arrazoiak edo zentzu dien, kontatzerik bai? Behar gendun, segon gara irurte kaina asko sartzen, ez? Eta behar dozu deskantzua bai batzutan. Disko artean bez, gara pare, momentu baten bez, eta... Gauza berriek, pentsetako, pentsetako sobretuz. Deskantzuaren garrantzia, apur bat, geratzearen garrantzia importantia dela, kosta. Gainera, musikariei asko kostetan jaku, eta beste musikari batzuk asko mentetan dugunean bebai, bazkenean kostetan jaku asko esatea gelditu, eta ez da pasetan ezebez, ez da desagertuko mapatik, eta behar dozu bebai sorkuntzarako euki perspektiba, eta euki lasaitasune, eta denpora guztien basauz estenatoki gainean, ez dozu lortzen eta gaina erretzen zara, ez, orduen. Bai. Sorkuntza aipatu dozula, gaurkoan aipatu biharrengaz, primizian, abesti berri bat joko dozuela, ez dakit, abesti horren inguruan zerbait aurreratu geiken, zer kontau zeikien? Kanta hori da, justo Katalinetan nire inguruen dabilen kanta bat, ez, aizpatasunan inguruko kanta bat, hori, asmoa dekogulako Katjalin eta biok beste proiektu bat eiteko, eta beste kanta batzuk sortzeko, edo orduan apur bat horretara dator kanta hori, ez? Proiektu berria orduan, Aneta Katxalin Barzena dituko da, baukogu izenik, izana euki bauko. Ez dakigu zer izango dan bez. Ez, oin kantak egiten. Nik uste dut beste barik gabizela kantak egiten eta ikusten nora doan. Osa, nik uste dut oso lasai hartuko dugula hori. Sonan Euskal Herriko soinua pausatzera goiaz, eta atal bakoitzien 3 geltoki eukiko ditugu. Lehenengo puntua, Larrabetzuarrak sarielako, Larrabatzen kokatuko dugu vinilotxua, jarriko dugu gutxu gora bera, venga, bazen kokatzera. Aber nune gongo litzaken Larrabetzu. Kostatik urbil. Más o menos zuer nik uste, Ados, eta inguruen mapan ze mugaki daukotzu zuek, Larrabetzun, eta ze harreman inguruko herrixekin? Egia Larrabetzu dala oso herri kuriosoa, ze inguratute dago herriz, baina egia nahiko mikroklima propioa euki dela beti. Eta inguruen dekoguz, Lezama, Zornotza, Galdako... Bilbo bai dekogu oso urbil. Nik uste gehien elikatzen garen, ez? Osa, gehien joaten garen hiri edazkenan Bilbo da. Baina, bai hori da urbilen geratzen jakuna, edo denbora gehien pasetan dugun alboko herrie. Nik uste esango nuke hori da. Mungia daue bai gertu. Mungia bai egia da, bai.
Eta, bai, mungian... Musikalki adibidez, Musikalki- harremana euki dugu oso gaztetatik Bai. mungiaz. Ados. Bai, hori. Mikroklima ipatu zu gainak atxalin, zer gertatzen da larrabetzun? Ez bazara sortzaile bertan non grato izendatzen zaitxue? Ez. Dauen Ez, baina bitu bat, mugimenduarekin. larrabetu, beti zen da herri bet oso aktiboa, politikoki osea, giro oso politikoa gondana beti bebai, eta nik uste dut garrantzi asko dekola edo larrabetzu golan izetean erantzule handienetako bat dela hori bai gaztetxea. Orten 60 urte betetan deuz, 60 urteko zen Hori gaztetxe bai, bada. lehenengo gaztetxe Euskal Herrian. Bai, hori da. Zaharrena. Guk paseo, bueno, nik bizitza erdie paseot. Bai. Lehenko negontzen kalkuletan, bizitza erdie literalmente paseotela gaztetxean eta... Nik denbora eta gehiago, han ere paseo bai. gaztetxean, igual? Ez, zuk ez. nik. Ez, 10 urte. Ez que lehenko negontzen kalkuletan bai, 14 urtega sartu nintzen gazta asanbladara. Tio, eta baineko ez 25. Eta Wow. hori bai izen da, 60 urteko traiektore horretan herrien, bueno, gazteak, ez bakarri gazteak batu diren lekue, baizik eta herriko eragile eta mugimendu guztien aterpe Zentroa. izen dana, baina bebai motorra, ez? Eta kulturalki hori baiek, ez dakit nik uste dut, eragin deuela, bueno, jende guztiengan eta generazio askorengan, eta nik uste dut gaztetxea izen dela, bai, horren erantzule, eta nik uste dut guk musika egitean erantzule bebai izen dela. Eta txikitan beti ukido zue bisok kulturarekiko pasioa, ez. Osea, bai, ukidugu, baina oso ezberdina. Oso ezberdina, Bai, zertan bai. izena ezberdina, zuen arteko hori. Ja, ez dakit. Ni... Osea, ni izena oso punki gaztetan Bai, ni ez. zentzu baten, eta entzuten duen punk asko, eta askoz makarra izenaz, zu Ni baino igual, ez? poperilla, Poperilla. ba. Egia niri erakartzen, osea, igual nik entzuten egon gehiago musika igual globalizazioan ondorioz edo, baina musika komertzialagoa, musika mainstreamagoa, hori internazionala, osea, las pop star de Miley Cyrus eta Selena Gomez eta Nicki Minaj, osea. Baina gero hori bebai izen da, osea, eraren baten eragin dozko horri bai. Osea, Bai, danetarik hartu dugulez, pues hori, Bai. gero eragiten da zure musik sortzerakoan, pues eski entzun duzu bai, entzun duzu dana. Eta nik eukin eusenan, bueno, zuk 18 urte, nik 22, nik uste dut horra ziginela igual, Bai, igual ja antzeko musika egiten. antzeko Bai. entzuten, eta... Bai. Gaur egun euskal estenan uste dozue taldiek, proiektuek, musikarixek arriskatzen dabiela? Ba, oso galdera ona. Bai, oso la galdera verdad. ona. Ez dakit. Ja, esango neuke batzuk, etortzen gatez burure, nire koña, ez deurela arrizgetan. Zebez? Baina, Ez que nik uste ausartuko dut, nintzen esaten. gauzela biziten momentu bat oso dikotomikoa ze ikusten dut oso proposamen interesanteak da bizela sortzen alde batetik, eta ez dakit, dauela giro bat sortzen kompleju barik musika egitekoa, eta bai dana arriskatua zentzu horretan, ez, ba, etorri natez burure, ez dakit, Silitia bat, Nasker bat, Alai, Kelepo, Sara Sosaia, torten jatez bururez, proposamenak iruditzen jatezenak benetan, zeuzer berezie eta personala eta kompleju bakoa dabizena sortzen. Era berean iruditzen jate askotan musikan dauela gaitz bat nahiko komune, eta da nahi dozula ja existitzen dan zeuzerren modukoa izen, eta nahi dozula apur bat, ba, edo estena baten parte izen, edo nahi dozu leku batzuetan egon, edo nahi dozu ja existentzen dan beste zerbaiten antza euki eta hori bilatu, ez? Eta ikusten dut jende asko saiakera horretan egia da zelan Euskal Herrien urte askotan zehar bakarrik egondan edo gehien bat egondan punk rockan inguruko ez dakit, inguruko proposamenak edo emoten deu hortik kanpo iten dozun edo zer dala berritzaia eta ez da benetan, ez? Eta nik uste dut berritzaia dana ez dala bakarrik autotune ipinta zure ahotsari edo erabiltea sintetizadore bat, baizik eta benetan proposamenak bere osotasunean ze ekarpen egiten deuen, ez? Eta orduan ikusten dut batzutan jendea oso pretenziosoa edo ez dakizan esaten da euskeraz, baina bai, denetarik nik uste. Toletzot, aizpak izatera, eta dana konpartitzera, sortzerako orduan
horrek errastasunak abantaiak die, edo badago kontrakora bai zailtasun Nik kontura esango Bai, nuke hor? dela oso, berazgarri. bai, errestasun Bai. handiek Errestasuna. emoten duzela. Ba, Sí, oso konplizidade handi bai, dekogulako. Bai, eta gero gara oso zintzoak gure artean, Bai. ez dugu, ez dakit igual hori da izpatasunen gauza bat, baina niri esaten badotzet zeu zer esiatela guztetan edo beste moduren baten ingo neuela, edo dekogu konfiantzez eta Bai. sinesten dugu bakoitzak bestean kriterioan Hori da. asko, orduen ni ustez erreza da. Niri emoten dozte lasaitasune, banabil zeu zer konposatzen eta nek esaten moztekat, horrek ez du funtzionetan, eskertzen dut, esatea. Osea, ez duzte molestetan, ze batzutan kanpotik ikustean, ez dakit, kanpotik ikusten dire hobeto gauzak, ez? Eta nik hori, zuk esan duzu moduen, dekot konfiantza, ez? Zure kriterioan, Eta orduen, trebez, bai. erresten deun ikuste. Ta noiz dakizue, kantu bat bukatuta dagoela. Dakizuta ja. Dakizu sentitzen Dakizuta da. ja. Bai, batzutan saiatzen zara emoten mila buelta eta esaten dozu, eske hobeto san lehen. Osea, bai, ustez nahiko argi eduki dugu beti noiz zeuen kanta bat ja osatut. Dakizu kanta bat noz izango antemazo bat, Hori da, dakizu noz ez da bai. izango, nik uste dut hori dela gauza bat oso intuitiboa, eta ikusten dozula, eiten zabizen bitartean esaten dozu, hau, jazta, hola. Bai. Edo neri kendu behar dako espioa gauza, eta izen behar da simpleagoa edo. Osa, die gauza batzuk nik uste dut guk beti sentidu izan dugu zen. Bai, nire azekulak usteu asko. Igual egiten dozu kanta bat, eta gero kantetan dozu kontzertuen, esaten dozu, Ja. ez du funtzionetan, hau oneri mon behar dako beste huelta bat, ez? Gero kanta batzuk deki beste prozeso bat, baina... Eta hori momentuan entzuleak adierazten dutzu, ez? Igual abestia ez dagoela bukatuta. Edo zu Zu konturatzen zara, sobre todo. Ez hauz gustora... Eta entzule artista euskal musikari ezagunen bati entzun izan dotzatelako, entzuleak abestia ez du bukatzen. Bai. Osea, guretzako, gure kanta guztiek hartu duri beste forma bat behin konpartitzen dozu zenean publikoagaz. Eta ikusten dozunean zer dan kanta hori jendeantzako, jendeak iten dutzunean berbat kanta horren inguruen, edo entzuten dozunean jendea kanta hori abesten, nik uste dut kantak hartzen duela ja forma osoa, ez? Eta guazen, gaurkoan kantu berri hori joko dozuela eta entzegin dugu, aizpabi abestia izango dela, orduen ez dugu oraindik entzulearen feedback ez, baina badakizue hit bat izango dela edo... Bai. A ber, eske nire ustez eukin behar duzu argi kanta bat argitaratzen duzuna, Kanta hori bitu adibidez ez dago temazo amaitute. bat. Kanta hori ez dago amaitute, eta kanta hori da momentuz nik uste dut intentzino bat. Eta baina deko zeu zer, eta nahi duguna da kanta hori bilakatu zeu zer osoa, ez? Nik uste dut ez dago amaitute ondino. Ez. Badakigu. Oso simple dago ondino. Zer kontatzen duzue abesti horretan? Nahi izan dugula hitz gutxitan adierazi zertan oinarritzen den gure aizpatasune edo gure harremana zelakoa dan, ez? Azkenan gara lagunek, gara aiztak, gara militantekideak, ez dakit, konpartitzen dugu bizitzako aspektu asko ez, eta horrek lotzen zaitu era oso berezi baten, ez? Eta kantan esaten deu, guda baten erdian, zure mina nire zauri, nire kantu, bazkenan da inspirazio bat, aizta da inspirazio bat, aiztan sufrimendue da zure sufrimendue, aizta, ez dakit, da gauza bat denpora guztien eragiten dutzuna, ez? Eta bebai zu sortzen zara hortik, osea, determinantea da zure aizta zugan, eta nik uste dut letrak nahi deuela apur bat nahi dutzula horreri egin referentzia, ez? Bai, oso ondo laburtu oso. Bai. Bai, osea, da gure konexioa apur bat deskribatzen duen kanta bat. Eta da guai, ze da oso hitz gutxitan, ez deko letra askorik, eta oso ondo laburtzen deu, sentitzen duguna. Hasi gara, ez hasi gara, gure patua. Hasi gara, ez hasi gara, gure patua. Zutan izbabi, gure baten erdian, zure mina, nire kantu, nire zauri, izbabi. Zuk irakatsi zenidan, gauza guztien ordena, aldatzera jaio ginela behin. Jarraituko zintuela, izar gorri bat bezala, eta amore eman baino lehen.
hasi gara, berriz hasi gara, gure patua. Zutan izbabil, izbabil, uda baten erdian, zure mina, nire kantu, nire zauri, izbabil, izbabil. Zuen mezuan, buruak ala bihotzak dauko pixu gehien. Ez dakit biek, ez? Osea, Hori bezin geike bereiztu. Nik uste dut, un poco de todo, bai. asko gustetan jakula gauzak esateko modu sensible eta romantiko bat erabiltea. Eta nik uste dut hori dela gakoa be bai konektetako gauza batzukaz, panfleteroa izan barik. Eta ez dut nahi desprestigio panfletoa, baina panfletoa da dekoz funtzino batzuk eta kantak dekoz beste funtzino batzuk, bi funtzino ezberdin direz. Eta orduen nik uste dut guk buru eta bihotzan arteko harreman hori nahi izaten dugula apur bat kantatan landu. Eta igual esan behar diren gauzak, esan, modu, eske askotan nahazten doguz incluso gai pertsonalak eta gai sozialak edo politikoak nahazten doguz kanta berean, ez? Eta igual momentu baten gabiziten berba zeuzer kolektiboan inguruen edo egoera baten inguruen, eta gero sartzen dugu de repente pertsona bateri zuzenean esaten dutzezun gauza bat, igual era sentimentala baten edo romantiko baten, eta nik uste dut bi artekoien lotura dala igual potentziala, incluso gure musikan. Bai, apur bat horren oreka bilatzea, bai, uste dut bastante presente dekogula hori eitea, eta buru erabiltzea, baina bai, Karalinek esan duen moduen erabiltzea sensibilidadea. Eta autozentsuratu zarete inoiz? Ez. Bueno, problema guki dugu zorregaitik. Ez. Bai, problema edo. Zentzura problema guki dugu. Zuen buruarekin ez. Ez, gure buruaz nik uste dut ezet. Osea, egia da, guretzako hasi ginenan musika egiten, eta hasi ginenan musika elektronikoa egiten, egia esan oso referentzia gutxi geneuzkan Euskal Herrian olako musika egiten zeuenik, ez? Eta orduen, gure Euskal Herriko referentziak ez ziren musika elektronikoanak, ziren beste musika mota bat, gehien bat, bai, punk, rock, popetik datozenak, eta referentzia gehienak ziren internazionalak. Osea, beste hizkuntza baten. Orduen, guaz ginenan letrak idazten, nahi gendun idatzi letra edo erabili den lenguaje bat, koherentea izango zana guk egiten genuen musikagaz, bueno, ondino egiten dugula hori, ez? Baina, koherentea izango zala guk egiten genuen musikagaz formalki. Eta gure doinuekaz eta musika elektronikoagaz bat eingo zeuena, ez? Eta lenguajea, genero musikal bakoitza deko bere lenguaje, ez? Punkak deko berea, rapak deko berea, popak deko berea. Eta batez ere popagaz lotute eta hasieran azten ginen letrak idazten, eta igual... Zirko. Porque, bai, eske ikusten zenunez, guk, jo que se, entzuten zenun de la fuente, eta deko lenguaje mota bat, edo Jun Beef, edo... Eta guk sartuko dugu hemen baby, eta guk, claro, eske guk ez dakigu zela nein gure euskeraz, osea, san oso antinaturala eta oso erabiltze, osea, bilatzea hor lenguaje bat, orekatu eta doana benetan zuk gure dozuna zesan, eta musikagaz, eta instrumentalagaz, ostra, hori zen zan guretzat, kriston handikapa, osea, zelan esango duguz gauzak, ez gure nahi, trasladeu beste leku baten egiten dana literalki euskerara, baizik, eta bilatu euskeraz gauzak esateko modu bat ingo zeuena, genero edo estilo. Bai, eta hitz batzuk igual bai, hasieran plantegen duzen, eta gero, hori, zensuretan dozat, hau ez, osea, baby ez da zuidatziko kanta. Baby ez da zuidatziko letra bat. Ya está, sí. Eta beste musikari bat egindako abesti bat zeuen ganatzea? Hor ardura puntua sentitzen da edo? Bai, claro. Bai. Gainera guk, dinosu berzinoren bat adibidez. Gainera guk, anarin berzino bat kantetan dugula zuzenean, ez, basan reto bastante. Eta, de hecho, bueno, gero eukin genuen aukera beragaz bebai bideoklipa grabatzeko, eta animatu zen, eta hori zen oso gai, baina bai, obviamente, dekotzezun errespetu gaitik artista horreri,
ez azkenean da ardura bat. Eta guk Baina, eskatu bueno. etzegun baimena, gero bialiotzegun demoa, rollo. Bai. Gauzak ondoin ja. Bai, Eta saiatu ginen gero behintzat. guzteak, eta guretzako zan bebai ore bat, beragaz, pues alizetea hori komenteu eta berari guztetea, eta bai. Ados, gaurkoan anari ez duzu ekarriko, beste bertsio bat ekarriko dozue, eta ez gaitezen aztu, Euskal Herriko soinun bapa osatzen gabitzela, ze bertsioekin zatoze, zergatik eta zelekutan kokatuko ginuke. Ekarri dugu belakon bertsio bat, belakon kanta baten bertsio bat, Saguzarren kanta, eta segaitik, edo jarrikot lehenago. Jarriko dugu hau, biniloa vale. bertan, ez Vale. gara Bizkaitik urten Hori gorduen. da, mungikoak direnez, Larrabetzutik hurbil, Autobombo. bai, Dana etxetik gertu, Hori. bai, alboan. Eta zergatik belako. Belako beti zen da gure referentzia bat, edo gure, Bai, referentea. referente bat, referente musikal bat, etxean dekoguz gainera, alboan dekoguz gainera, eta gainera ukiogu azken urteetan haiek ezagutzeko aukera, eta haundino gehiago enamore gara haietaz. Eta, de hecho, Saguzarren kanta da, haien azken diskoko kanta bat, eta diskoa argitaratu baino lehen, egon ginen Kris eta Josu Simunegaz behin ezagit kointziditu gendun, eta esan dozkuen diskoan zegoela kanta bat, asko gogorazten dotziena J. Martina, edo Sala, bueno, bai, ez dakit melodia, edo zer zen, ez muy J. Martineska. Bai, Josuk esaten zuen horrek melodiak, egin gendu zenean, esan gendun, hori, ez dakit, oza, ukizuela buruen, J. Martinan esentzia, zer ukizeuela hor, guri... Eta gero gonbiatu gintuzten kafe antzokien Eureka Sabestena beste hori bebai. Bai. Polita izango da hori zuen dako, edo? Bai, super, oso izan polite. super polite. Jo, pues, gu, eure baina apur gazteagoa gara, eta guretzako oso referentziazkoa izen da Belakotok, Lukiek, apur bat mungiako estena ez, eta gero bai lagunek izen gara. Eta ez dakit, zuretzako referente bat izen dan talde bat tegaz gero ukite harreman honi, eta gero estenatoki gainean bebai egon alizeta batera, ba, ez dakit. Musikak emoten datu zen gauza honenetarikoak nire ustez. Opariak, ez da? Bai, eta gero ikusten dozu, zure kantetan bebai direla referentzia bat, eta ja, igual, inkluso, hori, zueurena be, ez, edo dauela hor harreman bat, aldebikoa da. Aldebikoa, eta hori oso politea. Ilunetan ustute egon zara, aztute gorde zara Saguzarren konpainian, ez aitzera zanutzik zauzenik. Zure zuloan hasi baikara, zure tripan hasi zen dana. Bueno, eta sortutako hori zuzenekora ekartzerako orduan, nolakoa da J. Martinaren kontzertu egun bat? Segun. Segun non.
segun non, segun zer dutan, segun... Ja. Ez que, karo, batzutan dauz, goizaldeko sekizordutan dekozun kontzertu bat, edo gauko 12etan, eta gomar zaila soinu frogan, iruretan. Lauretatik. Eta zauz, Lehenengoa arratsalde probatzen, pasa. azkena jotzen. Azkena jotzen. Eta gaina ez dakit segaitik, J. Martina beti da azkena. Ez dakit edan ikusten duen oso jai giroko gauza ilun bat, edo ez dakit zer gauerako, baina beti gara azkenak. Eta orduan beti sufritzen dugu jamara arrastiko lauretan, eta azkenak etxera. Kontzertu desastreren bat bereziki olango goratzen dozuena, sufritu dozuena gertoki gainean. Bitu, igez, Wow. uste dut, Edo izen bestela zara, Ibarrakoa. Bartzelonako Zetzartu. mugimendu sozialistako lako Egon ziren jardunaldi batzuk unibertsidadekoak. egon ziren Herri unibertsiade unibertsiade izango bazen dute, baina Bartzelonan. Unibertsiade aurreko plazan, osea, Bartzelona zentroan, En Grazia, erdien. Grazia, no? Eta permisogaz eta dana. Eta esan dozkuen, nahi duzu etorri joten jardunaldi amaierako ekitaldira. Bueno, pues Bartzelona Oh, erdien claro, baietz. kalean, claramente bai. Orduen, urte ginen Amaitu genuen lanetik, lana. eta hartu genuen furgoneta, eta dan joan ginen 7 orduko viajea, baina gaina, kasi pare barik, ze aie behar ginen 9 edo Bai. 10 edo ez. Hasi ginen, etorri zen polizia, eta Eta desaloje bi dezko. kanta jodan duzen. Eta, Eta no gu puede elan. ser. Benetan, No bi puede ser. kantutako Bi bakarrik kanta hori dana. Bi bakarrik. kanta jodan duzen, Bartzelona, osea, Bartzelona erdien furgonetatik zentroan, bajatu. egon ziren igual Hasi joten, 500 persona. Osea, ez dio dakit zenbat jente. jente. Eta bi kanta, eta esan dozkuen, Vienen los Mossos, ordutegi eta amaitu etxera. dala, eta jazta. Ez dagoela baimenik, eta gu, wow. Osea, Zelako blufa, ez? Batu Bai, gauzak, itzela. eta esan genuen, bueno, bueno, gitxienez, gitzinez moskortuko gara, eta juerga botako botako dugu gu itzelesko Bartzelonan. juergan, men. eta hor, esan genuen, bueno, ya que esto, kriston juerga bota genuen Bartzelonan, eta hurrengo guren buelta. Ba, Zelako listo. paliza bi Bai, abesti bai, joteko. Boa. bai, anekdota kontetako, bintzat. Boa. Baina gero egon ginen triste. Bai, muy triste, Bai. da joia. Bai, ulertzekoa da. Bai. Eta zuzenekoetan eta gertokian eta musika estenan orokorrean emakumeen presentziaren inguruan galdetu gura dutzuet. Nola ikusten dozuen, zuek hasi zinenetik gaur egunera, ze irakurketa itxen dozuen. Bueno, nik uste dut gero eta emakume gehiago gauzela estenan, ez? Eta ez bakarrik holtza gainean, bebai tekniko lanetan, eta beste bueno, musika inguratzen duen aspektu guzti horietan, ez? Baina oraindik nahiko gogorra da egoeran ikuste, hori, oso Bai. zaila dalako bebai baldintza onak emotea emakumeok gustura egoteko lekuetan, bai publiko moduen, bai estenatokien, eta ondino, osea, nik ulertzen dut zergatik ez gauzen hain, eta Zergatik ez gauzen hain beste. musikan, bueno, bete-betean gabizenetik, hobeto ulertzen dozu, ez? Bai, eta hurbila ikusten dozu zegoera asko, eta... Bai, eta batzutan kostedan deu programazioetan emakumezkoak sartzea, jendeak ez dubiten behar besteko alegin ebez, askotan, baina egie da, orokorrean musika egiten azten garen jendean artean, euneko oso handi bet dela gizonezkoena ondino, ez? Eta sortzen diren giroak bebai askotan ez diela batere erosoak. Orduen ikusten dut hor badagoela burruka luze bat ondino. Ados, zue eukidozu esperientzia lasgarririk bizi izen duzue, J. Martinarekin edo bestela? Lasgarriek ez, deserosoak bai. Deserosoak bai. Deserosoak bai, gainera, Bai. hori, gaztea zara, emakumea Gaztea zara, zara, emakumea egiten zara, duzu musika elektronika, eta erabiltzen egiten duzu duzu musika autotune bat jende asko ez duena Bo. serio hartzen edo Imagino. apur bat gutxiesten deuena, ez? Orduen, Orduen. leku askotan bai sentitzen zara paternalismo askoko jarrerak jasaten, eta gaur egun igual, baina hartzen duzuz tablak, ez? Zorionez edo zoritxarrez, eta gaur egun ja igual bestera baten. Ja, ez duzuz pasetan hain errez, ez? Badeko lango... Baina Intolerantzia. momentu deserosoak eta, bai, asko. Gomendio bat egiteko eskatuko dutzuet, bale? Kultura arloko izen biko litzake, ez musikarekin lotura zuzena daukena, baina nahi dozuen musika talde, kontzertu areto, ekimen, edo dana alako bat gomendatzeko eskatuko dutzuet. Beraz, ezaizue, nun kokatu eta zergatik aukeratu duzuen. A ber,
kokatu, bai, etortzen jatez burure leku asko eta ekimen asko, eta estena asko, eta jente asko burure egia esan. Baina, aukeratzekotan, ez dakit, aukeratuko gendun igual, Gipuzkoan, Donostin, ez dakit, hortik edo inguru horretan behintzat, sortu da nolango, ez dakit, elektronikaren inguruan, jende bat egiten dabilen proiektu musikalak, ez? Eta bastante edaten gabizena gainera hietaz azken aldien, izango ziena, Kelepo bat, zestoakoa, nezita zestoakoa izen, Sarazo Zaila bat, Alai, eta probat, daba, Donostiko daba-daban bueltan, dauen jende hori, iruditzinako oso gauza potenteak egiten da bilela eta oso interesgarriek eta edaten dugula hortik asko. Orduen horrez, horko katuko nuke. Ados, venga, jarri. Ez dakit ondo ben Donosti. Donosti, gutxi gora bera, goratxue hortxe ja kostan... Kosta, claro. Itxasoa euki baduko, Donostik, Claro. Euki baduko. Hortxe jarriko ginuke. Beitu, oin adibidez, Euskal Herrien dauz pilo bat musika kolektibo sortu direnak, apur bat, estena antikomertziala eta sustatzeko, ia, esango neuke, hiriburu guztietan. Inkluso herri txikietan bebai, hemen Bergaran bebai dago estoporik ez, eta badauz kolektibo asko, eta nik uste dut, kasi norberan herrien edo norberan inguruko herrietan, gaztetxeetan eta leku autogestionametan eta inkluso areto txikietan eta oso proposamen interesgarriek egoten direla. Eta nik uste dut, kasi, eske ian bitan edo egoten dela zeo zer antolatute, eta ez dakit, nik uste dut apur bat kilometro zero eta zentzu horretan dauela ondo eta gainera sustatzea zentzu horretan musikagaz harreman hori ukite, orduen, nik esango nuke inguruko herri horretara joan, bertan bazkaldu. Bat aukeratzekoetan, nik ondino nazela joan eta dekotela kriston gogoa, egiten duriz kriston gitarauak, izango zen egun motelak batera joatea. Beitu, Iruñan bazkaldu, gero egun motelak kontzertue, eta... Gero DJak beti dauz, oso bai. Punto eta bainik eta bai ikusentzulien dako. Oso ondo. Eta, bukatzeko bauko hemen lau fitxa, eskatuko dutzuet, han esua zitxa eta gero katxalin, horreitako bat aukeratu, bueltia muiozua, irakurri altuan galderia, eta erantzun edo erantzuten saiatu. Vale? Bega, gurosuena, aukeratuan eta zuretzako. Zaila, tio. Zein kantu da objektiboki txarra baina gustura entzuten duzuna? Txarra, objektiboki. Baina, J. Martinana? Entzuten guztan datzuna, baina akzula dala kanta bat eskasa. Joder, ez da, kiteziat etorten burure. Hartu behar duzun denpora, lasai. Begitu barko nagoke nire listetan. Zure etortzen jatu bat? Bueno, pues, reggaetoia entzuten dugun eskasa. Wow. Yeah. Hanek, zu pentsatu artean, katxalin hartu eta errepikatu jokaldia. Zein kantu edo disko entzungo zenuke berriro lehen aldiz bezala sentitzeko. Gure lehenengo diskoa. Azkenan 6 urte eta gero kanta horrek abesten batzutan ja dekozu pilota automatikoa, ez? Eta ja ez duz entzuten inkluso kanta horrek, ja da bakarrik, eta nik uste disfruteko nebuela lehenengo aldiz entzuten barriro jaio naiz baina diskoko abesti horreko lan eukibarik ja satur eta. Da oso txartu esatea norberekin duen zeo zer? Bueno. Sinuaz. Ondo da, benetan zintzoa. Edo bestela izango zan igual Rosalian El mal querer. Ya te digo, chaval. Bai, ez gara sartuko inen Rosalietaz berbaite, baina... Luze goko leukelako, ez da? Baina guretzako izen zan, ez dakit, gauza bat bere garaian eragin dozkuna eta barriro entzungo neuke lehenengo aldiz, bai. Ondo. Eta hanek hartu dut artetxo bat, bere kantu objektiboa aukeratzeko. Bidetorri jate burure kanta bat, ai, baina ez dakit izena, tio.
bueno, txarra da, baina disfrutetan dasko nirene bat txikiegaz kantetan. Zelan da la de los... Tenía uno... Ora oso txarra hori kanta. Zelan da horika? Los managers de... Los managers. Los managers deitzen da, eta taldea da los... Nik ez da esatzen. El... Pata negra. Pata negra. Pata Txikitan negra. etxetan genuen kotxean. Ba, nire aite jartzen dazkun kotxen eta, die horribleak. Bueno, nire ustez. Baina kanta hori da oso gracioso eta da divertido. Eta gainera, da como los managers, no sé qué, bueno, bai. Eta Bai, da laie. beteten zau. Bai. Oso ondo, Ane Katxalin eta Ane, J. Martina, eskerrik asko, guretzako Eskerrik placer zuei. ederra izan da, sorte eta fase berri on. Eskerrik asko. asko.